Ongi etorri Orotariko Euskal Hiztegiari buruzko tutorial honetara. Tutorial honen helburua Orotariko Euskal Hiztegian oinarrizko bilaketak nola egiten diren ikustea da. Hiztegiko sarrera guztien zerrenda alfabetoaren urrenkeran ordenatuta ikusi dezakegu hiztegiak letraka botoia sakatuz. Letren zerrenda agertuko zaigu. Letra jakin bat hasieran duten hitzen zerrendara joateko egin klik letra horren gainean. Adibidez, Z letran klik eginez gero, hau azalduko zaigu. Eta zerrenda horretako hitz batean klik eginez, hitz horren sarrerara joango gara. Bide hau baino askoz praktikoagoa da bilaketa laukiaren bidez zuzenean sarrerara joatea. Sarrera bat bilatzeko, nahikoa da eskuineko menu zabalgarrian sarreretan aukeratuta dagoela bilaketa laukian hitzaren lema sartu eta bilatu botoian klik egitea. Adibidez, zital hitza bilatuko dugu. Ikusiko dugu sarrera honen egitura lehenbiziko tutorialean ikusi genuena baino komplikatuagoa dela. Zital hitzaren hiru kategoria gramatikal bereizten dira. Lehena, adjektiboa, bigarrena, izena, hirugarrena, adverbioa. Horietako bakoitzak hainbat adiera ditu. Adjektiboak 8, izenak 4 eta adverbioak 3. Eta horietako batzuek azpiadierak dituzte, adieraren ñabardura bereziak dituztenak. Horrela, adjektibo kategoriaren lehen adierak sucio, impuro ritualmente azpiadiera du. Indecente, obsceno, impuro, sal, vilain. Gero benetako testuetatik jasotako bakoitzaren adibideak daude, beren erreferentzia bibliografikoekin. Adibidez, hirugarren kategoriaren lehen adierari dagokion lehen adibidea, goikoak mendekoari zita laginduaz, Domingo Agirreren Euskal Esnalea aldizkariko artikulu batekoa da. Sarreraren azalpenen azpian, azpisarrerak daude. Azpisarrera horietako bakoitzera iristeko biderik zuzenena orriaren ezkerraldean dagoen zerrendan dagokion estekan klik egitea da. Horrela, zitalikutu azpisarreraren esteka erabiliko dugu azpisarrera horretara iristeko. Horren bestez, bukatu dugu tutorial honekin. Hurrengo tutorialean bilaketa aurreratuak nola egiten diren ikusiko dugu.